Eta hemen jarraitzen dugu Irrintzi plazan arratsaldeko 5:30 pasata diren honetan, eta doinu hauek ja aski ezagunak izango dituzue entzuleok, hemen asko jarri baititugu, eta entzun baititugu taldekideren bat edo beste pasa izan baita hemen, bestelako elkarrizketetan, Josuan Salsa taldearen doinuak dira, malkozko musua, kanta da hau, Gozategi taldearen bertsioa, eta gurekin dugu Beñat López, Josuan Salsa talde berritzaileko kidea. Arratsaldeon Beñat. Arratsaldeon bai. Beno, aipatu dugu talde berritzailea ez doinuengatik, salsa doinuak aski entzun baititugu gurea, baina euskaraz akaso ez? Bai, izan dira saiakera txiki batzuk, bada Zarauzko talde bat, Tiktara izenekoa, baina guk dakarkigun doinua edo estiloa, 70-70 markadako Puerto Rico eta Nueva York inguruko doinu horiek euskaraz bai uste dugu garela lehenbizikoak. Bai, hasieran kanta batzuk plazaratu zenituzten, orain bertsio batzuk ere ekarri dituzue. Ez dakite hau estrategia ere baden pixkate taldea gehiago zabaltzeko eta ja ezagunak diren kantak, beste modu batez entzun ahal izateko eta gainera honekin batera, zuek sortutako kanta horiek ere promozionatzeko. Bueno, edozein talde hasten denean, lehenbiziko urratsa beti da, zure referenteak, zure idoloak edo bertsionatzea. Eta gure kasuan ere horrela izan da, hartu ditugu berezko saltsa doinuak, betikoak, Grupo Nietzsche bezalako taldeenak, edo Ruben Blades edo alakoak, baina baita gure inguru hurbilekoak diren euskal taldeenak, hemen orain entzuten ari dugun Malkozko Irria, Gozategirena. Nik izen aldatu dut, Malkozko musua esan dut, baina Malkozko Irria da, hori da. Hori da, hori Gozategiren bertsioa, Berritxarrakena, Gatiburena, eta ekarri dugu, guk egiten ari dugun proposamen honetara, gure saltsa lenguaia honetara. Talde anitza da, Josuan Salsa. Kantitatean batez ere. Kantitatean, eta baita, musika estiloetan jatorriengatik, musikarien jatorriarengatik ere bai. Bai, denetarik dago. Baitugu, tartean, ez da gutxienekoa, baitugula 6 kolombiar, eta noski haientzat hau euren folklorea da. Ez dute pentsatu behar, sentitu baino ez dute egiten, ezagutzen dute betidanik, eta hemen gatozenak, gure ekarpena egiten dugu, humiltasun osoz, ez dugu nik behintzaten nuen apenas estilo hau ezagutzen, eta beste lekuetatik egiten ditugu ekarpenak, asko kontserbatoriotik pasatakoak gara, eta gure ikasketak honetan sartu nahian, baina referenteak eta jatorriak erabatek ezberdinak dira, bai. Bai, zure kasuan, Beñat, bai Xantiren kasuan, irrati honetako lagunak zarete, lagun minak esan genezake, Xantik askotan bere kolaborazioak egin ohi zituenean, okrez banago 2000 pandemiarekin batera edo amaitu ziren, tamalez bere kolaborazioak asko faltan botatzen dugu, baina horrez beti musikaren jatorriaz, doinuen jatorriaz hitz egiten zuen, askotan Afroamerikako doinuak ere ekartzen zituen, edo Latinoamerikako doinuak, eta orain horretan murgilduta zaudete. Bai. Xantiren kasua, Xanti gainera Jamaikatik pasatakoa da, bere referentzietan, eta, baina hori esaten duzun bezala denetari dago, ni rockero hutsa kontsigatzen dut nire burua, eta hemen amaitu dut, bongoa jotzen. Hori, esan bezala, badugu denetarik. Badugu ere, koma taldetik pasatako kideren bat, ere, eta ematen du talk handia dela, baina egin daiteke saltsa rocketik etorrita ere. Entzungo ditugu doinu dantzagarri eta gozagarri hauek, eta jarrituko dugu elkarrizketarekin. Aquí faltan
Beno, aipatu duguna, doinu dantzagarri, gozagarriak, talde anitza aipatu dugu kantitateari dagoki honez, nola lortu zenuten bat egitea horren beste jendek? Oraindik saiatzen gara elkartzea denok ensaiatzeko tablan kostatzen da, baina blokeka, nolabait esateko blokeko izan zen. Uste dut elkarrizketa guztietan errepikatzen dugun zeo zer dela, baina kanpoko, Hego Amerikatik datozen abeslariak edo taldeak etortzen dienean bakarrik abeslaria dator. Eta tokian bertan, kontzertua eskainiko duen hirian bertan sortzen da orkesta osoa. Orduan, sortzen da hor zirkuito moduko bat, beti doazen musikari hoiena. Orduan, zirkuito horretan sartu ziren bizpa hiru, tartean Julen gure zuzendaria eta sortzailea, eta hasi ziren elkar ezagutzen kolonbiar batzuekin, eta erabaki zuten talde egonkor bat sortzea. Inolako itxaron gabe norbait etortzea bira batean, hemengo talde bat sortu, hemengo jendearekin, eta egonkortasun hori ematea. Eta handik eta hemendik osatu genuen taldea, kontserbatorioko jendea, aurretik ezagutzen genuena, kolonbiarrek euren artean ere ekarri zuten egin zituzten ekarpenak, eta horrela 15 heldu arte. 15, haien artean emakume bat, Claudia Rodríguez, ahots potentea Euskal Panoraman dagoeneko ezaguna, beste eskabidean taldean ibilia, baina aski ezaguna bere ahotsaren gatik, bere nortasunaren gatik, eta horrek ere markatzen du nolabait taldearen izaera. Bai, ez zegoen hasieratik taldean, eta batzuentzat, orduan oraindik 14 ginenean, 14 pertsonako talde batean gaur egun emakume bakar bat ere ez egotea, pixka bat arraro egiten zitzaigun, eta zein hobe, errepresentazio hori egiteko Claudia baino. Eta kriston asmakuntza izan da. Bai, jantzkera aldetik ikusi zaituztegu, jantzi tropikalekin jantzita, baina baita ere zuk aipatu duzu, estatu batuetako garai bateko izakite, horre hamarkada batzuk atzera egiten badugu, jantzkera horrekin iaia jazz edo blues abeslarien antzera jantzita. Bai, orkestan dien estetika hori hartu nahi izan dugu, eta tartekatu ere, orain udan ezin zara edonora joan traje osoarekin, abuztuan egon gara kontzertuak ematen, eta pentsa traje osoarekin hor izerditan egotea. Orduan horretarako erabili dugu traje tropikal hori diozula. Baina dugu traje azken bideoklipan agertzen den traje txuri hori, eta badugu ere traje iluna eta lehen aipatutako saltsa zirkuito horretan estandarizatuta dagoena da beltzez jotzea, kontzertu serioetan bezala, serio, esan nahi dut. Kontserbatorio moduko edo orkestea potenteen moduko uniforme horretin, beltzez jantzita. Bai, aipatu duzu azkeneko bideoklipa, aipatu duzu ere bainat, nola zera, esango dut, bai, hasi zaretenez, zuentzako erreferenteak izan diren abeslarien edo taldeen kantaen bertsioekin, bai bertakoak, bai kanpokoak, baina baita ere, hasi zarete, edo bigarren fase honetan, hasi zarete ere eskaintzen kantak zuentzako egertukoak diren tokiei, haien artean txantreari. Claro, hori da. Hori ere, erreferentzia horietan sartzen da, saltsa taldeek, euren letren tematikan sartzen dituzte maitasun kantuak, baina ez bakarrik bikoteari edo bikotea izandakoari, bai amodioa, bai desamodioa, baita amodio kantak sortetxeari eta euren geografiari, gastronomiari, eta guk horri omenaldi txiki bat egin nahi izan diogu, gure etxeari kantatuz. Bai, zuen etxeari, Iruña herriari, kasunetan txantreari, aipatu duzu, Euskal Herritik kanpoan sortuak diren taldekideak badituzuela. Ezakit hemen dagoeneko arituak ziren musika gintzan, nola uztartu den taldea lan egiteko estiloei dagokienez, azkenean, egoera eta aipatu dugu ere, estilo
lan egiteko modu desberdinetako pertsonak elkartu baitzarete? Ba, azaldu dizudan bezala, bai, egonak ziren musikaren munduan hemen lan egiten, ba, olako emanaldietan, bai? Taldekidoi batek zioen bezala, horiek deitzen ziren bentuz. Bentu. Eta horietakoetara oso ohituta daude, orduan etortzen dira, gunean bertan kantatu, jo edo dena delakoa, kobratu eta etxera. Eta bai egin behar izan dela hor, txip aldaketa moduko bat, epe luzeko proiektu bat dela, lan jarraia daukana, eta, bueno, kostatu zaigu pizkatxo bat hasieran, baina behin martxa hartuta, orain ja egonkortu da lan egiteko modua. Bai, aurtengo udari buruz hitz egingo dugu, San Ferminetan aritu zineten, baina hainbat plazatan, oholtzatan ere aritu zarete, nola baloratzen duzue uda hau? Ba, kontuan izanik, udarako oraindik ez genuela atera ez diska eta okerez bano atera genuen single pare bat, gure lehenengo kantu propioa eta berritxarraken bueltatzenen bertsioa. Ba, hori kontuan izan da, nik uste arrakasta handia izan dela, ze kontzertu desente atera dira, 15 inguru, eta gehienak Gipuzkoa aldean. Bitxia izan da, baina Gipuzkoa aldean izan dugu arrakasta handiena. Bai, beraz, orain deia hemengo musik kultura programatzaileei, aretoetako arduradunei, ez? Hemendik ere ibili nahi duzuelako. Orain neguko denboraldian, bai, denboraldi basua dela musikariontzat, orain aretoak tokatzen dira, plazak baino, kobazulora bueltatu behar gara pizkatxo bat. Non uste duzue pegatzen duela gehiago, zuen estiloak? Ba, konturatzen ari gara, eta bitxia egiten zaigu, egin izan bai dugu egun bat baino gehiagotan igandetan. Herriko jaietan, baina igande arratsaldean. Azken kontzertua, edo halako zerbait. Atzo bertan egon ginen Oñatin, musika jaialdi batean, eta izan zen are lehenago, igandean, baina eguerdiko ordu batetan. Orduan, ordutegi bitxiak dira, baina nik uste ostiral gau batean, larun bat gauean ere, edozein ordu da ona dantzatzeko, edo kantatzeko, edo saltsan zuteko. Bermutaren ordurako ere... Hori da, atzo konprobatu genuen eta baita ere. Igoko dugu pixkaten bueltatzenen kanta marabillosu honen doinua eta jarraituko dugu. Eta, bainat, López ez dizut denbora askoz gehiago kenduko, galdera pare bat lehena, bideoklipak aipatu dugu, taldearen berri emateko ateratzen duten bideoklipa horri ikusten genuen adineko emakume bat, telebistari begira dantzan, hasten zena. Eta telebistak harrapatzen duela erabat. Hori da. Gero ere, bideoklip ohikoagoak ez edo batez ere talde handi edo pertsona asko dituzten taldeetan, nola ohikoa denez, taldekideen erretratua egitea, guztiei ikusten zaizuen bideoklip modukoak ere ikusitugu, txantreakoa esaterako, iaia apostoluen antzera, esango nuke iaia azken afaria dirudien... Bai, apurtxo bat bai. Dirudien horretan, eta baita animazioa ere uztartu duzu, beraz, sormen aldetik ere topera zabiltzate. Bai, eta hori da helburu azken finean, esan duguna lehen urratsa bertsioak dira, erreferentei omenaldia edo markatutako bidea hartu, baina gero urrats logikoa eta egin behar duguna, eta gure helburua azken finean da gure bide propioa egin, gure kanta propioak sortu, eta orain kaleratu berri dugun diska honetan, baira 9 kantu, eta horietatik okerez banago 5 gureak dira, edo 4, enago zior, orain zalantzan nago. Baina batzuk bai zuenak... Bai, ez gara bertsio talde bat, hori da. Hori da ere garrantzitsua, eskotan aipatzen dugu, ez? Sormena zeinen garrantzitsua den, eta zeinen ongi dagoen gurean, urrengo hitzorduak, hemendik, 2-3 astetara, ezinbestekoa den azoka bat,
dago, Hori da. Durangoko azoka. Ez dakit Durango aurretik beste zeo zer duzuen zuen egutegian, Durango eta gero Ba. Gabonak bitarte. Gure hurrengo hitzordua Durangokoa da, ezinbestekoa. ezin da ez ere egin Euskal Herrian azaroan ateratzen ez baduzu. Eta bertan egonen gara abenduak 7, asteazkena Ahotsenean. Eta asteburu horretan bertan, etxean egonen gara Iruñean, zentralaretoan abenduak 11, igandea bada ere, esan bezala, edozein ordu da ona saltsa pixka bat entzuteko eta dantzatzeko, zentralaretoan abenduak 11, arratsaldeko 8 okerez banago. Bai, eta entzuleok badakizue, Gabonetarako oparia izan daiteke goxuan salsa oparitzea. Hoi da, bai kontzertu horretako sarrerak, bai diska, eta ordaindu gabe ere Spotifyn badago entzungai eta gozagai. Hori da, gozatzeko, entzuteko eta dantzatzeko. Beñat López, mila esker gurean izateagatik, Placer bat. goxuan salsa taldea gerturatzea gatik, eta aipatutakoa, hitzorduak urrengoak Durangoko azokan, abenduaren 7 eta gero, aste horretan bertan, zentralen igandean, bestelako igande bat eta zubia modu borobilan izteko. Mila esker. Zuei, eskerrik asko. Gero arte. Zauriatzen datuta, utzi dizkidazuta, pentsatu barik eta konturatu gabe, alaitu didazu nire bizitza tristea. Irrintzi Plaza, Euskal Herria irratian.